Bueno, gabon denoi, eta eskerrik asko etortzeagatik, itxura politi asko hemen goitik bidatuta. Azkeneko urtetan aukera izan da eta jende desiente bildu da eta urten eskertzen da. Bueno, gaur ez dauzkeo ala moduzko bertsolari. Handik hasita sustraiko lina, Leñako Morara, Iker Zilotia, Amets Artzainuz eta Usue Alberdi. Zaro bat, zaro. Gaikartzaile asko daude herrin, baina gaur nahi tokatu zen, danon artean zerbait indeu, eta ia saio ona guten. Hasteko altxa zaiztelanok eta agur banakin hasiko. Gabon zuri alegi irri Espainean, bildu garen ezkero giro bikainean, has gaitezen Castellers honen enean, ea zeru aukitzen dugun behin-behinean, hitz politenak jarriz elkarren gainean. Gabon esan beharko da, saioaren hasieran, gaur baino leno banekin alegiko festa zer dan. Hau kanturako tokiona dala pentsatu izan dut neregan, ia berdina pentsatzen dedan saioaren bukaera. Gabon danori zer moduz gaude, aurrera dijoa uda, ta gaurko hontan tokatu zaigu alegiko abentura, beraz mingaina mugi dezagun, ondo dakigun modura, mingainik ez dun txintxarriak zertako balio du ba. Gabon eta zer moduz alegiko herria, nik ere dantzan jarri nahi dut txintxarria. Bersoa beti denez ezinik herria, hau bezalako arrimata neurria, zineareto zarra ta filme berria, zineareto zarra ta filme berria. Kontu unkigarria da Castellersena, oinarriaren lana eta gailur gorena, ez altantzekoa bertsoaren dema, zenbat gustatzen zaigun ia-iarena, erortzeko zorian erortzen ez dena, erortzeko zorian erortzen ez dena.
baltsa danok. Egoten die bertso saiotan momentu importantek, bertso saion zehar, baina askotan importanteenak izaten dira hasi aurrekok eta bukatu ondorenekok. Eta beti pentsatu izan dut hemen zaiz zaudeten bitarten, jendea pasaeran da honen, pentsatzen gute dela bertsolariok zertan pentsatzen aioteia hainbeste, denak isil-isilik jarrita eta gero bukatutako berriz trago bat hartzea guteia. Eta gaur jakin-mine hasitzeko, nahi nuke lehenengo bueltan esatea ia bertso saioa hasi aurreko ordu laurden hortan zer izaten dezuen burun, zer sentitzen dezuen edo zertan haitze zeaten. Eta gero, bigarrengo bueltan bukatuta gero egiten dezuenaz edo pentsatzen dezuenaz. Begiak zabal izanagatik behin herrira etorrita egoten gara gure pulsua garbi ezin igarrita burua argi euki nahiean biankak dardar larrita agurtxarrenak azten eta onak ezin ekarrita. Nere inguruko jendiak nola maiz jazten duen txapela denek aurretik plazari eman sarri buelta bat itzela puntu batera begira gaude 2 minutuan bestela eta nik ere hori egiten dut ona banintza bezala. Bapoa faldu, kafe bat hartu, tapurutxo bat erreta, agurrarena izaten dugu lehenbiziko ariketa, bukaera bat pentsatzen dut nik ta ematen dizkiot bi buelta, dana memoriz ikasten badet ahaztu egiten zaiteta. Gogoan dut behin plentzira behar ta plaentxira joan nintzena, behin orendainen kaxo andoan kantatzeko nere esena, horregoten naiz konzentratuta pausoa zuzena, 2000 aldiz errepikatuz nagon herrian izena. Naiz ta agurra autoz pentsatu herrirantza natorrela, 9 aldiz repasatzen dut ahaztuko zait bestela, ta komunera 3-4 buelta maskuria ta sabela, eta lere sinistu oidet oso lasai nagoela. Behin beharreta saioak denek jo dutenean
Sentsazioa desio dut denontzako, ta saio txarra atera bada audiot nere kasako. Herri hontatik bada ezpada, enauk berriro pasako. Saio txarra egin eta muturra, sarri bezten dut jakina. Beñat urrena hobeto ingodek esateko alegina. Ta pixkatian edukitzen dut, olako irri parfina. Kuatu artian azken saioan, esan nuela berdina. Saio osteko momentua da, eguzkiaren itzala. Lasaitzen zaigu garuna eta, lasaitzen zaigu azala. Isili gelditzen gera ikaratuta bezala. Eta saioan nola joan da jendeak esan dezala. Saio ostean nola badugun elkarrekin konfiantza, horri izaten da komentario eta piropoen dantza. Ta sentituta esan ohi dut nik uxue bota den latza. Ta hola ere iten da bestengan berdin entzuteko esperantza. Saio ostean hasten dira patxada eta epaia, tabernara joan eta nahi dugu denok txolarte lasaia. Neskekin izan kantuan edo mutilarteko talaia, egia esan erradikalki kanbiatu ohi da gaia. Atxa ikerra Beñat. Bueno, bi nerabe zeate. Eta Beñaten ustez behintzat bikote ere bazeate. Uda hasi berri eta elkar ezagutu zenuen festa batzutan, eta gaur bate espero ez dekela Iker horretorri zaik Beñat bere ustez eositako opari polit batekin. Ezagutu ginenak lehenengo jaiean, motiko hau da bile zerbaiten nahiean. Altz bat hartuta dator momentu alaiean, botazuna alegin tiro pitxoiean. Botazuna alegin tiro pitxoiean. Beti egiten dut maite zure alde, aste beteko paga
Enpalagoso aretako desentea, nola bilatu nuen horren tunantea, enuke laztandu nahi zure bigotea, bigeralako soilik gera bikotea, bigeralako soilik gera bikotea. Jaien gustoko zendun nere koloria, ta oraindik gehiago nere umoria. Gaur dena kontrakua daukazu ordia, astez bilatu aldezu ni baino hobia, astez bilatu aldezu ni baino hobia. Ez dut bilatu baina badaude munduan, elkarri fuerte helduz dantza ingenduan, musu eman zenidan lepo inguruan, nere ginez kontzea uste altzen duan, nere ginez kontzean uste altzen duan. Edo zer esaten da, hiru tragoren tru, dantzan hiru lau aldiz, ni zapaldua zu, ta esaten zenidan nik zainduko zaitu, gaur hartuko nituzke olako hitz batzu, gaur hartuko nituzke olako hitz batzu. Gaur alegiko plazan, aigera kontutan, ez pentsatu gaudenik erozin lekutan, ta zunik hartzekotan bikote modutan, botazazu berso bat Kastillerran puntan, botazazu berso bat Kastillerran puntan. Buru hortatik ezin gauza honik atera, eta idealatza botia kolpera, handik kantatuko izut ta entzun gainera, gero salto egingo dezer horren gainera, gero salto egingo dezer horren gainera. Sustra eta zure. Urte gogorra izan duzuela eta erabaki duzu aurten opor eta elkarrekin gozatzea eta zuen idea nagusi ezan deskonektatzea. Orduan juntzeate koberturaik ez dagoen leku batean. Hirugarren eguna da eta tentsioa zematen da. Ez dakizu ez zer egin. Aukeratu genuen bardea partea, nolako paraje
Nere iPhoneari sotiki eta taka, baina itzalita dago tazkenean kaka. Zalantza bat sortu zait sarerik ez data, gu gabe ote dabil mundua bueltaka, gu gabe ote dabil mundua bueltaka. Mundua bueltaka ta gu hemen patxadan, su txiki baten bueltan bi baso patxaran, atsegin naula esaka hau azken boladan. Esaidazu Facebook ez sinistu dezadan, esaidazu Facebook ez sinistu dezadan. Gaur arte fijatu naiz zure espainetan, bihotz forma zeukaten zure bekainetan, baina guk bizitzeko modu bikainetan, ez algenuke behar wifia zainetan, ez algenuke behar wifia zainetan. Egia esan gaude biok ere grabe, elkarri begiratu nahi arren suabe, beitu ze ilun senti eder pare gabe, baina zer balio du konpartitu gabe, baina zer balio du konpartitu gabe. Inguruan ez dago beste soziorik, eta gure artean bada sesiorik. Munduan egongo alda alaxe diot nik, honi buelta emateko aplikaziorik, honi buelta emateko aplikaziorik. Aplikazioren bat badago seguru, app hori bajatzea da nere helburu. Bai, maitasun deitzen da eta hor dihardugu, baina oraindik deskargau egin behar dugu, baina oraindik deskargau egin behar dugu. Hiru egun joan dira hitza eta pizza, elkarri begiratuz dena zen espitxa, baina behin ezkero galdu dugu ditxa. Gure pinkodeak ahaztuta gabiltza, gure pinkodeak ahaztuta gabiltza. Beñat eta Amets. Atxe semeak izate, Beñat semea eta Amets atxe. Eta Beñat ikastolako ikaslea iz,
azterketa egin berri dek, eta bazkaltzen nahi zeatela, enteatu berri zeate biok, nola ire hizkuntza ulertze ez duen norbaitek zuzenduko duen azterketa hori. Bazkaltzen nahi zeatela. Ontarako eginea de, ene atialanik, pixkat ikasi ezak, zer horrek esanik. Jaten ari ginean ta, entzuna jadanik, jakin gabe zuzendu ezinezkoanik. Beraz esaminen nola zuzendu behar dit. Beraz berak neria zuzendu behar dit. Ta nola egingo du txukun zuzenketa, naiz iztegi honena eduki gordeta. Horra gure hizkuntzek duten desoreka, zuzentzaileak ene ze kargu ze jeta, zeinek zuzendu zion horri azterketa, zeinek zuzendu zion horri azterketa. Naizta atera nintzan, hain tenple lasaian, zeo zer izango zala, genbiltzan usaian. Baino gauza honik ez da, kanpoaldeko jaian, atzeakagoa zela maizentzun det maian, baino lakorik baltzan zer horren garaian. Baino lakorik baltzan zer horren garaian. Nere garaietara atzeruntz joatean, Frankoren irudi bat zegon paretean, Karalsol itxasia gure kopetean, azterketak egiten nitun bapatean, nik entenditzen enun hizkuntza batean, nik entenditzen ez nun hizkuntza batean. Naiz eta joan zeran oso urrutiran, kontatu didazunaz neretzat aski da. Lehengoko koraingoei emana segida, ikaslek jakinez lehen eta begira, orain ez dakitenak irakaslek dira. Orain ez dakitenak irakaslek dira. Baina alde ona ikusi beharra baitago, bi urte damazkizu agian gehiago,
nota ezin ateraz bitikan gorago, entenditzen ez badu ze txollo hau bravo, aprobatzeko askoz aukera gehiago, aprobatzeko askoz aukera gehiago. Ez dezula ulertzen da nahiko nabarmen, gaizki zabiltza eta hartzazu atxeden. Orain asko ikasten dut eta gehiago lehen, bainat aprobatuzak maizentzun dut hemen. Laua baldin badator bakizu zeatik den. Laua baldin badator bakizu zeatik den. Seme ikasle gaxo eta sufritua, ene nahi bezalaxe ez errenditua, baina aitaren seme ze izpiritua, naiz zuzentzailea izan listo kompletua, animo nere seme inkomprenditua, animo nere seme inkomprenditua. Atxaiker, bakarka kantzatzeko gai bakarriko dira. Atxalden hemen egon dien askok, ikusiko ziren nola etorri dien katalanak eta giza dorrek egiten haitu dien. Eta han geunden guztik ikusiko gendu nola azkenen ume bat igotze zan gora, baina lehenbizi helduk hartze ziren oinarri sendo bat. I atxeaiz, seme-alabak baituk, eta ik jaso deken hortatik edo ikasi deken hortatik ze oinarri jarri nahiek ire seme-alabai bizitzan aurre egin dezaten. Guraso babestzaileak nola bihurtu gerangu, pauso bat nun ematen dun, begia bertan daukagu. Kastillerraren ejemplo hori jarri nahi nuke eredu, askotan gora bota behar da, eran ikasiko badu. Gurasoak eziketan egingo badu ganuraz, ahaztu behar genduke kanpo aldeko aprobaz. Esatean banijo eta ez da izaten aineraz, albaldin bada gu baino gehiago egin dezatela euskera. Joan ziren zaharrak eta izango dira berriak, gurasoentzako datoz horren momentu larriak. Herri honetan alkarren gainen jarri behar dira
oinarria